Batera plataforma birfundatuko dela iragarri dute gaur, 2002 ondarrean sortu zen egitura, funtsezkoa izan zen besteak beste Euskal Hirigune Elkargoa lortu zedin. Gaur egun 8 urteren buruan bilan baikorra egiten dugu elkargoaz, baina uste dugu konsentsua sortu zuen lurralde kolektibitatearen aldarrikapena berriz maingaineratzeko mementoa etorri dela. Ohartzen baigira eskumen eskasa, ahalmen eskasak ere baditugula, zinez hemengo herritarren beharrei erantzuteko. Zentzu horretan, Batera berrik jatorrizkoaren 4 ardatz nagusiei eutsiko die, baina baita zabaldu ere. Historikoki Batera sortu zen Euskara, Laborantza, Ganbara, Unibertsitatea eta ezagupen instituzionalaren alde. Batera berri honek azentua emanen du gehien bat instituzio berriaren inguruan, baina horren elikatzeko behar dugu aldarrikapena errotu sektoreetan, eta ohartzen gira gure diagnostian ere beste aldarrikapen batzu edo sortu dira edo berregituratu direla, ala nola klima aldaketari aurre egiteko aldarrikapenak, etxebizitza arloan, sozial arloan, osasunaren inguruan, hainbat aldarrikapen ez ditu asetzen gaurko hirigune elkargoak, eta ondoko urrats instituzionalean bada aukera eskumen gehiagorekin urrats horian erdiesteko. Eta aukera horren adibidea Lyonen ikusi dute. Hango lehengoko herri elkargoak hartu ditu departamentu mailako eskumen eta ahalmen guztiak. Hori interesgarri da, adibidez sozial arloan, etxebizitza sozialen emaiteko edo laguntza sozialak, adinekoen politikak, osasun mentalaren inguruan, hainbat politika publiko eramaiten dira orain Lyongo kolektibitatetik, bateratu baitituzte hango lehengoko herri elkargo eta departamentuko eskumenak. Lyongo etxemplua edo eredua begiratzen dugu hurbiletik, horrek erakusten baitu posible dela frantses estatuan olako instituzio bat lortzea, eta maiatzean emaiten dugu hitzordua Bir Fundazio biltzar nagusi batentzat koeraikitzeko aldarrikapen berritu hori eta ondoko urrats militante mobilizazioak ere elgarrekin gogoetatzeko. Refundazio ekitaldia beraz maiatzaren 10ean Ezpeletan goizeko 9:00 hastear den hauteskunde dinamika ziklo baten aintzinean berriz ere eragiteko prest.